neu ekimen hau oso ondo ikusten dut, oso propioa dela momentu honetan ikerkuntza gaztea, euskara eta nazioartekotasuna aztertzea batera. Ez da izango horrezik, ziren eta momentu honetan ikerkuntzak nolabait sufritzen dena eskizofrenia bat edo dago bi elementuen artien borrokan alde batetik bikaintasune eta bikaintasune esan nahi deu nazioarteko unibertsitate eta mundu zientifiko horretan sartu behar zara eta horrezetarako irizpideak oso argi eta garbi dauz eta batez be ingelesa da hor lingua franca eta gero bestaldetik ikerkuntza munduen eskatzen da transferentzia eta social engagement, hau da gizartearekiko konpromesua. Eta hoxe, gure hizkuntza propioetan egin behar da, hizkuntza propioz, eta horrek esan nahi dugu euskaraz. Orduan, gaztedia eta gazteen protagonismo oso osorik izan behar da. Uste dute, unibertsitate gazteak oso ondo prestatute dauz, eta bestaldetik egin iztunak dire, eta orduan, guretzat izan den mehatxuak eta oztopo guztiek haientzat abantaila eta aukera bihurtu behar dire. Horrezetarako, kongresue, uste dut proposa izango da eta oso erabilgarria elkarrak lanean planteatzeko irtenbidea.